Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon eta ongi etorri. Aste berri bat hasi dugu gaur astelehenarekin, martxoak 18 eta zer izango dugu gure gaurko saioan, elkarrizketa bat hemen platoan eta gero erreportai bat kiriketan. Asteko platoko elkarrizketari dagokionez, martxoaren hasieran Iruñeak nazioarteko kongresu edo biltzar bat hartu zuen, Fontes Linguae Basconum aldizkari zientifikoaren edo akademikoaren 50. urteurrena ospatzeko. Izan ere, ez da ospakizun bakarra, orain ikusgai dago Nafarroako Artxibategi Nagusian erakusketa bat, oso testu interesgarriak biltzen dituenak, baina gero aldizkariaren zuzendariak, Ekaitz Santaziliak, xehetasun guztiak emango dizkigu. Beraz, gehiago jakin nahi baldin baduzue, ez galdu gaurko elkarrizketa. Esan bezala, ez da eduki bakarra, ze beti eskintzen dizuegun albisteak, agenda eta barretaz gain, gaur erreportai izango dugulako kiriketan atalean. Zehazki, pasatako asteburuan Iruñean ospatutako Sabikas gitar jolearen 107. urteurrena betetzeko egindako ekitaldia. Has gaitezen. Kristo ondorengo lehenengo mendeko efemeride batekin hasiko gara. 37. urtean Kaligula Erromako 3. enperadorean bilakatu zen eta. Salto erraldoia egingo dugu 20. mendera joz. 1949an Ipar Atlantikoko itunaren erakundean NATO sortu zuten. Martxoaren 18ko titularrak. Sabikas flamenko musikari iruindarraren jaiotzaren 107. urteurrena ospatzeko, pasatako asteburuan larunbatean hainbat gitar jole Mañota kalera atera ziren. Trafikoren kanpaina berriaren helburua gidatzerakoan arreta mantentzearen garrantziari buruz kontzientziatzea da. Martxoaren 18tik martxoaren 24 arte kontrolak izango dira. Ekintzaile programaren edizio berriaren bitartez, Iruñeko udalak eta zeinek laguntzak eskainiko dute 20 pertsonek sormen sektorean eta esparru digitalean proiektuak gauzatu ditzaten. Arte eszenikoetara zuzendutako laguntzak eskatzeko epea zabalik da, zehazki apirilaren 15 arte. Osotara diru kopurua 552.000 eurokoa da. Datorren larunbatean martxoak 23 Nafarroako haur eta kantari jaialdiaren azken emanaldia ospatuko da Antsoainen. Birpasatu ditzagun gaurko egunkarietako azalak, asteko goazen Diario de Navarrara. Lerroburu hau nabarmendu dute. Estatuak ordaindutako abiadura handiko trena lan nagusia inbertsio publiko eskaseko hainbat urteren ondoren. Azaleko argazkian Osasuna futbol taldeko jokalariak garaipena ospatzen ageri dira. Konkretuki Unai Gartzia besarkatzen, 2 gol sartu baitzituen. Izenburu hau paratu dute, etenik gabeko liderra. Diario de Notiziaseko titular nagusian, lurzoru klausulen epaitegiak eguneko 5 epai ematen ditu, baina oraindik eskearen erdia ebatzi gabe du. Argazkiak kasu honetan ere Osasunak jokatutako partiduaren momentu bat erakusten du. Zehazki jokalarien ospakizunak Osasuna geldiezina izenburupean. Gara egunkariko lerroburu nagusian, Sánchezek ez du Asironek Molarekin lortutakoa Frankorekin lortu. Azaleko argazkian Zelanda berrian gertatutako sarraskiari egiten zaio erreferentzia. Izenburu hau darama irudiak. Lehen ministroaren atsekabe bikoitza. Hedabide euskaldunei dagokienez, gaur ez dagoenez berriagunkaririk zuzenean Euskal Herria Irratiko webgunera joango gara. San Ferminetako entzierroak martxoan, izenburua daraman lehendabiziko albiste bat aurkitu dezakegu. Atzo igandearekin film bat grabatu baizen hemen Iruñean, hori entzierro bat irudikatuz.
Alboan beste bi albiste, ehundu bizi isildu, Celia Eslabaren lana ikusgai Ziudadelako bolborategian. Eta azpian aldaketa klimatikoarekin kezkatuta kalera irten dira ikasleak Iruñean. Ikusi dezagun Iruñerriko agenda. Gaur eta martxoaren 21 arte Kondestable jauregian toros zezenak erakusketa ikusteko aukera izango da. Sarrera libre. Gaur arratsaldeko 7etan Zibikanen sakelako antzerkia zikloaren bigarren emanaldia eskainiko da. Sursulak izenburupean, esan bezala antzeslana izango da arratsaldeko 7etan eta sarrera libre. Rikirik Zaldiko Maldikok eta Nafarroako dantzarien biltzarrak antolatuta, baita zentralek ere noski lekua uzten bai dute, bihar Iruñeko dantzari guztiek hitzordua dute zentralen. Dantzaldia egingo da doako sarrerarekin. Karrikadantza musikariekin lagundutak, fandangoak, sokadantza, harinarin eta bar dantzatzeko aukera izango da. Martxoaren 22tik 24 Sorgin ehizaren historiari buruzko lehendabiziko topaketa feminista gauzatuko da. Silvia Federitzik, Trafikantes de Sueñosek eta Katakrakek elkarlanean antolatu dute. Asteko ostegunean Federitzik hitzaldia eskainiko du sarrera librearekin. Hurrengo egunetan mahai inguruak eta Zugarramurdi eta Sarara irtenaldia egingo dira. Horietan parte hartzeko izena eman behar da memoriasdelasbrujas.net webgunean. Bukatzeko ostiralean La Baleta liburu dendan arratsaldeko 8etan kontzertua Roland Garcés Anlup abestiak taldearen eskutik. Sarrera doakoa. Zerua tarteka lainotxo egongo da eta noiz behinka zaparrada botako ditugu. Egunaren azken ordutan elurkota 1000 metrotik behera egongo da. Ipar haizea ibiliko da zierto bolada gogorrek. Asteartean zerua tarteka lainotxo egongo da eta noiz behinka zaparrada txikia botako ditu batez ere egunaren lehen partean. Goizaldean eta gauean elurkota 800-900 metro inguruan kokatuko da. Egunaren erdiko ordutan 900.000 metro inguruan. Ipar haizea ibiliko da ziertzo bolada gogorrekin. Temperaturan aldaketarik ez baliteke izotza egitea. Joan gaitezen Iruñerriko berriekin, lehenengo Barainaingo albisteak. Udalak hiriko ondarin materiala biltzen dituen gure memoria dokumentalaren 100 kopia oparituko ditu Barainaingo hiritarrei. Zozketa baten bitartez egingo da opari hau apirilaren 12an gauzatuko dena. Interesatuek parte hartu nahi dutenek udal web orrian izena eman dezakete. Bestalde, martxoaren 22 arte kultura arlotik prestatutako 25. titere jaialdia iragartzeko kartel txapelketan edo lehiaketan parte hartzeko aukera dago. Gehienez, 3 lan edo 3 obra aurkeztu daitezke. Xehetasun guztiak udal web orrean aurkitu ditzazkezue. Gaur ireki den beste epe bat euskarazko eta gaztelerazko aste santuko hiri kanpaldietan apuntatzekoa da. 3 eta 12 urte bitarteko umeei zuzenduta dago eta apirilaren 23tik 26ra bitarte eskainiko dira hiri kolonia edo kanpaldi hauek. Izen ematepea esan bezala irekita dago, konkretuki martxoaren 29ra arte. Jarraitu dezangun Barainaingo berriekin. Honekin lotuta aurreko albistearekin udal web orriak euskarazko udalekuen zerrenda argitaratu du. Era plataforma digitalean ere aurkitu ahal dira. Lehen hezkuntza eta DBH-koak dira. Izen ematepeari dagokionez, ezberdinak dira kanpaldiaren arabera. Bakoitzak ere gainera bere kontaktua du. Hortaz, zerrenda kontsultatzera animatzen zaituztegu.
bertan esan bezala informazio guztia aurkituko duzuelako. Amaitzeko, apirilaren 30ean zirkulazio zerga eta pasabideen tasak borondatez ordaintzeko epea agituko da. Xehetasun guztiak Barainengo udalaren webgunean zintzilikatu dira. Jarraitu ezagun Arangurenekin. Udalak emakume eta familientzako aholkularitza juridikorako zerbitzua kontratatzeko deia egin du. Eskaintzak aurkezteko epea martxoaren 25ean itxiko da. Oinarri guztiak udal web orrian ezagutu daitezke. Honetaz gain, martxa nordikoak eskintzen dira Arangurenen. Parte hartzeko inskribaketa edo izena ematea beharrezkoa da 012 telefonora deitu irteeraren aurreko astelehen, astearte edo asteazkenetan. Programa udal web orrian egitaragua kontsultatu daiteke. Goazen orain Iruñera. Ultreia Doneiako bideko interpretazio zentroa martxoaren 21ean irekiko da. Asteartetik larunbatera izango da zabalik goizez eta arratsaldez. Ibilbide honen gaineko espazio erreferentea izango da, baita Erromesendako topagunea ere. Doneiako bidearen inguruko gizartea, kultura, ondarea, tradizioa eta folklorea nolakoa izan den eta nolakoa den, baita Iruñarekin izandako eta daukan harremana ere jasoko du. Gai gehiago Iruñarekin jarraituz, genero adierazpen librea aldarrikatzea eta gai lesbos trans kolektiboa ikusaraztea helburu edo xede duen zinegoak jaialdia bueltan da. 3. edizioa izango da aurtengoa eta Iruñean, Tuteran eta Tafallan ospatuko da aipatutako festival hau apirilaren 1etik apirilaren 3 arte. Iruñearekin eta Iruñerriko albisteekin bukatzeko, hiritarron arretarako telefonoak 20 urte bete ditu. Bere historian 81.000 dei jasotzetik 284.000 biltzera pasa da. Hori bai da 2018an erregistratutako kopurua. 010 zenbakiak, inskribaketak eta tramiteak gauzatzeko balio du. Baita udal informazioa eskuratzeko ere. Goazen ekaitz Santa Ziliarekin, esan bezala, sarreran aurreratu egin bai dugu, Fontes Linguae Baskonum aldizkariaren 50. urteurrenari buruz hitz egingo digu. Fontes Linguae Baskonum aldizkari zientifikoa, erreferentea dena, 50 urte bete ditu aldizkariak. Aurten 2019an ospatzeko martxoaren hasieran kongresu bat egin zen eta orain ikusgai dago eroakusketa bat Nafarroako artxibategi nagusian. Gaur hemen zuzendaria daukagu Ekaitz Santa Zilia bere historiari buruz eta honen inguruan aritzeko. Arratsaldeon eta ongi etorri. Arratsaldeon bai. Zer moduz? Ederki. Ongi, 50 urte ospakizunen artean, ez? Hori da, hor gabiltza. Orain lasaixeago, baina batez ere aurreko urteak nahiko frenetikoak izan dira, 19 dena prest ailegatzeko eta dena txukun prest izateko 19. Bai, esan bezala martxoaren hasieran biltzar bat izan zenuten. Bai, hor nazioarteko biltzar bat egin genuen. Aspaldi edo sekula ez da horrelakorik egin Iruñan ikidaki dela eta izan genituen 3 hizlari plenario, Lola Pons, Sevillako Unibertsitatetik, Joaquin Gorrotxategi EHUtik, eta Lael Campbell, Hawaiko Unibertsitatetik etorri zitzaigun, hizkuntzen historian eta tipologian aditua, baina horretaz gain 70-75 hizlari baino gehiago izan genituen Euskal Filologiaren eta hizkuntzalaritzaren alor diferentetakoak, beraz, uste dut denera 150 lagun baino gehiago bildu ginela eta pozik. Hitzaldiak eta tailerrak ere eskaini ziren. Hori da, 3 hitzaldi plenario izan ziren, 3 pertsona horiekin, eta gero tailerrak tematikoak, eta hor gehiago euskal munduko jendea aritu zen, sintaxiaz, literatura, soziolinguistikaz, tipologiaz, dialektologiaz, denera 9 tailer, paralelo, eta beraz, hori, 75 hitzalditik gora azkenean. Bai, argitalpen edo aldizkari akademiko honek lantzen duena, hori hizkuntzalaritza delako, euskal... Hori da, Euskal Hizkuntzalaritza aldizkari bat da, aldizkari zientifiko bat da, Nafarroako gobernuak publikatzen duena 1979tik, 50 urte beraz
aurten, eta ikerketa zientifikoa publikatzen ditu. Ez dira, inoiz olakorik ikusi ez duenarentzako, ez da argazkizta kolorezetako aldizkari bat, esan dezagun testuak hartzen duela hor protagonismoa, eta idazleak beti zientzia munduko jendea, euskalaritza, hizkuntzalaritza munduko jendea. 1979an hasi zen orduan argitaratzen. Esan duzu Foru Gobernuaren eskutik? Bai, diputazioak orduan bazuen kezka bat eta orduan Printzipio Biana instituzioko burua zena, Jose Esteban Uranga, joan zitzaion Jose Mari Satustegiri, sakandarari, apezari, esanez, behartzela zerbait, azken ikerketak euskaran eta etnografian publikatzeko, eta hor sortu zen, erabaki zen sortzea bi aldizkari. Fuentes Linguae Vasconum euskara kontuetarako, eta Cuadernos de Etnología y Etnografía de Navarra, horrek ere 50 urte egiten ditu aurten, kontu gehiago etnografikoetarako, ez? Eta orduan hasi zen, hori izan zen, pixkat diputazioaren ekarpena euskarari eta euskararen ikerketari. Bianako printziaren erakundearen bitartez? Hori da, horrek kulturaren parte bat da gaur, garai hortan independentea zen, kultura arduratzen zen, baina ez zen kultura alorra, orain bai horren menpe dago eta oraindik ere horrek argitaratzen du aldizkaria. Eta zenolako 50 urte izan dira? Nik ez ditut denak ezagutu jakina, baina aldizkariak evoluzionatu du dudarik gabe, eta horregatik dago bizirik eta osasuntsu, ez? Hasieran kezka zegoen, duela 50 urte Esteban Urangaren kezka zen, ea izango zen aski lan, eta nazioartean eta aldizkari bat betetzeko, euskarari buruzko aldizkari bat, ez? Eta denborak erakutsi du baietz, zergatik, hasteko euskal hizkuntzalaritzak saltoa egin duelako unibertsitateetara, eta beraz, baditugu zientzilariak hortara dedikatzen direnak, euskarak ere pizten duelako interesa nazioarteko ikertzaileen artean, eta batez euskal filologia jakin duelako lan egiten, euskal hizkuntzalaritzak jakin du lan egiten estandar horrokorrak aplikatuz, ez gurean geldituz, ez itxitsiak izan ez, baizik eta justo kontrako, atzerrian formatuz eta nazioarteko metodoak gurera aplikatuz, ez? Izan ere, kongresuaren izenburua hori zen, ez? Linguae Vasconum, Fontes Linguae Vasconum, 50 urte, metodo eta joera berriak. Hori da, euskal hizkuntzalaritzan eta euskal parentesi artean jarri genuen, hain zuzen ere horregatik, ez? Ez genulako bakarrik bilatzen, hemengo euskalariek egiten dutena, gehienok ezagutzen dugu elkar, baizik eta jende hori erakarne genuelako, ez? Igual, zuzenan euskara ikertzen ez duen jendea, baina beste hizkuntza batzuk ikertuta, bereik erabiltzen dituzten metodoak eta dituzten teoriak, igual aplikagarriak eta interesgarriak direlako guretzat, ez? Horregatik nahi genuen nazioarteko pixkat gure biltzar hori. Eta aipatu dituzun hizlariak hori mundu osotik etorritakoak. Hawaiitik hori izan da gure hizlari izarra nola baita esan, Lyle Campbell, ezagutzen genuen lehenagotik ere, eta bagenekien preste egongo zela etortzeko, baditu ja urte batzuk eta mundu mailan ezaguna da, baina animatu zen eta oso persona animatu da eta gurekin izan genuen. Aberasgarria? Dudarik gabe jendea oso pozik atera zen, euskalikoek ere ez da askotan ikusten dugun elkar, denek gore ipatu zuten horrelako gauza bat behartzela, batzuetan pilak kargatzeko, elkar ikusteko, bestela ez gara inbestetan elkartzen eta jende oso pozik. Esan duzu, zuk dakizula ez dela inoiz horrelako kongresurik ospatu? Iruñean biltzar nik dakidala ez, euskaltzaindiak 80 urte ditzituenean biltzar handi bat egin zuen, baina gaietan ere igual orokorragoa, ez? Eta hola euskal hizkuntzalaritzari zorrotz lotutakoan ikuste zela sekula izan, ez? Euskaltzaindia ere badago ospakizunen artean ere? Egun urte bete ditu artean, Eta hori Iruñak orain dela gutxi ere beste kongresu, badagoela, euskarak baduela zer ospatu? Aurten gauza asko juntatu zaizkigu euskara batuaren urte hurrena, euskaltzaindiarena, eta hor gabiltza. Hori, aldizkarira bueltatuz, orain zuzendaria zuzara, zenolako erronkei aurre egiten diezu? Esandakoa, kalitatea mantendu behar da, periodizitatea mantendu behar da, urtean bi aleatera behar dira zorrotz atzerapenik gabe, eta beraz, materialak lortu behar dira horretarako, gainera, aldizkaria doitu dugu, ez nik, hori lehenago ere aurreko zuzendariak Patxi Salaberrik abiatua zuen, doitu behar da gaur egungo estandarretara eta aldizkari zientifikoek bete behar dituzte oso baldintza zorrotzak formalak epei dagokienez, argitaratzen diren lanei buruz, bizirik segituko baldin badute, orduan gure erronka da aldizkari txikia izanik ere, saiatzea nazioartean eskatzen diren estandar horiek betetzen, jendearentzako erakargarria izan dadin bertan publikatzea eta aldizkariak maila izan dezan. Orduan gure erronka hori da ez,
eskakizun zorrotzoiek nola bete, albezain ongi, eta ez da erraz, gero eta eskabide gehiago daude, eta baliabideak badirenak dira, ez hori da gure erronka etorkizunari begira. Aldizkakotasuna orduan urtean 2. Hori da, ekainean eta abenduan, 2 zenbaki urtean. Bai, eta nola prestatzen da zenbaki bat? Bueno, jasotzen ditugu ikertzaileen originalak, eta gaur egun aldizkari zientifikoan hori bezala, bidaltzen dira lan horiek errebisatzera. Bidaltzen dizkio 2 adituri, eta adituriek ez dakite idazlean orden, eta idazleak ere ez daki errebisatzaileek nor izan diren, anonimoa da prozesua. Eta egite dituzte txosten bana, eta argitaragarria dela esaten baldin badute, aurrera. Bestela esan zakete, argitaragarria, baina gauza batzuk aldatu behar dira, edo erabaki dezakete artikulak ez duela aski kalitaterik, edo ez duela enkajatzen aldizkarien izaeran, beraz, kanpoan gelditzen da ez. Orduan, jasotzen ditugun originaletatik, batzutan nola ibili behar dugu. Ez dira inbestere jasotzen ditugunak, eta aleak isteko baskilan izan behar dugu, ez? Eta, batzuk bidean gelditzen dira. Eta gero, horiek horrazten dira, beste idatzaldi bat egiten dute, maketatzen ditugu, eta hori, puntu-puntuan ateratzen dugu, ekainean eta abenduan, gainera open access aldizkari bat da, beraz, eduki guztiak paperean ateratzeaz gain, online paratzen ditugu hasiera-hasieratik, ez da hori pixkat aldizkari txiki honek eskain dezaken gauza bat da, ez, igual hizkuntzaritza aldizkari handiek, epeak oso luze dituzte, zerbait argitaratzeko 2 urte behar dituzu, gero gainera pagatu behar da prozesuak aurrera egiteko, bai idazleak batzutan, bai artikuloen irakurleak, gurean dena da doainik, eta nahiko fit egiten ditugu prozesu horiek, beraz, hori da guk ekar dezakeguna ez. Azkenengoa, abendukoa, 125. Hala uste dut, edo 26. akaso. Enago seguro egia zen, enago seguro. Eta zer aurkitu dezakegu azkenengo ale horretan? Azkeneko alean laguntza izan dut, izan ditugu 2 editore, Beatriz Fernandez eta Anne Berro, zergatik eskaini diogulako, hori Fontesek ez zuen sekula egin lehenago, baina ohikoa da nazioarteko aldizkarietan, ale berezi bat egin dugu. Izan da, omenaldi bat Jon Ortiz de Urbinari, Deustuko Unibertsitateko hizkuntzelariari, ekarpenak izan dira denak bere omenez, ez? Beti ere kalitate estandar horiek errespetatuz eta prozesua segituz, baina bereek ibili dira editore gonbidatu lanetan, jendeari proposatzen gauzak bidaltzea, Jon Ortiz de Urbinari gorazarre egiteko. Beraz, azken alea beretzako eskainia. Eta esan dugu ere sarreran, ikusgai dagoela erakusketa bat martxoaren amaierara arte. Bai, hori da, urteurrenaren ekitaldien artean, hori ere badugu, esan beharra da, badugula webgune bat ekitaldi guztiak biltzen dituena, eta hori da irubebikoitz.fontes50.es. Eta hor arkitzen dira biltzarrari buruzko informazioak eta baita erakusketari buruz ere. Eta erakusketan, paperezko altxorrak deitzen da erakusketa. Eta zergatik, esplikatzen delako pixka bat aldizkariaren historia nola sortu zen, ze giro zegoen Diputazioan eta Nafarroan garai horretan, euskararen aldeko saila nola existitzen zen, eta saritzen zituzten umeak euskara jakiteagatik, txikitxoak, hartzaketak egiten zitzaizkien, bertsolari txapelketak, eta testuinguru horretan jaiotzen da Fontes, ez? Horri buruzko dokumentazioa ikus daiteke, eta gero gainera egin dugun ikuste paregabea den testu zaharren, euskal testu zaharren bilduma bat, denak originalak. Eta hori ere, sekula zutuzte hainbeste testu original batera dagoen, baditugu egiazko Arribitxiak Lazarragaren eskuizkribu euskararen historia irauli zuena, Leireko kartulario 11. mendekoa, ez dakit Bereainen dotrina, ale bakarra ezagutzen da munduan, eta hor dago ikusgai, Axularren gero, Leizarragaren testamendu berria, beraz, niretzako altxor bat, nik gustora biziko nintzateke hor erakusketan bertan Nafarroako artxibo orokorrean. Eta nolakoa izan da bilketa hori? Oso aberasgarria, esan beharra da oso aldeko jarrera izan dutela artxibokoek eta erraztu digutela dena. Beraz, gure lana izan da komisario gisa testuak aukeratzea, dokumentuak aukeratzea, eta hori buruzko ohartxoak idaztea, beraz, ederki pasa dugu hori prestatzen. Oso interesgarria, Hala uste dut, jendea uste dut ere oso pozik dagoen, harrituta ez, jendeak ez du espero sartu behar duzu artxiboan, jetxi behar duzu sotora, eta jendeak ez du espero horren beste Arribitxi batera ikustea, eta uste dut deigarria den. Gainera esan beharra da, astelehenetik igandera dagoela zabalik, asteburuak barne, beraz, goiz eta arratsalde, beraz, aitzakiarik ez bisita bat egiteko. Jendeak honen berri izan du, gerturatu eginda? Hala uste dut, egia esan ez ditugu bisita kontatzen, baina egia du kaka eman dugula komunikabideetan eta besteak beste interneten, hori hor dagoela aditzera emateko, eta uste dut oihartzun mediatikoa izan duen ona, eta beraz hor dago. Esan duzu aldizkari honek testuak zientifikoak dira, zenolako publiko motari zuzenduta dago?
Bai, bueno, aldizkari zientifikoak zuzenduta daude publiko zientifikoari, espezializatuari, egia da, ez dela pelukerian irakurtzeko aldizkari bat, ez? Baina, bueno, pixkat hori gizarteratu nahi dugu. Aldizkaria ez ezaguna da edo zen, hain zuzen ere horregatik, ez, oso publiko espezializatua duelako, baina hor esan beharra da, Nafarroako gobernuak 4 aldizkari zientifiko publikatzen dituela, eta horiek pixkat gizarteratu behar dira, ez, publikoak dira, diru publikoarekin egiten dira, eta pixkat erakusketarekin, biltzar honekin, bilatu nahi izan duguna, gizarteratze hori, ez, jendeak ezagutzen, hor dagoela aldizkaria. 50 urte hauetan zehar aldatzen joan da? Bai, hori da. Hasieran esan bezala, beldur hori zegoen, beteko ote zen, ez zegoen hainbeste jende, hau euskara ikertzen, modu zientifikoan, eta hor batez ere, Fontesen badu, Fonteseko doloko koletilla bat, da estudia et documenta, beraz, ikerketak eta dokumentuak ere bai. Beraz, parte handi bat Fontesen aleak betetzeko eta bazen testu zaharrak ezagutzera ematea. Jendeak etxetan zituen paper zaharrak, artxibotan sakabanatuak, ikertzaileentzako eskura jartzea, horien transkripzio eta edizioak, ez? Oraindik ere Fontesen parte importante bat da, baina adibidez hori eginago dago, ez? Orain testu gehienak ezagunak dira, baditugu edizioak, oraindik ere badago lan egiteko, ez? Eta orduan ikerketak igual pixu handiagoa hartzen du. Gero, baziren orduan nazioarteko ikertzaile batzuk, gaur egun denak hilak daude, eta haren igual kontribuzioak lokalagoak dira, baina kalitatez ere hobeak, esan bezala nazioarteko estandardeiek aplikatuta, beraz, edukiak aldatu dira, eta lan egiteko formare aldatu da, zientziak berak aurrera egin duen neurrian, ez. Eta oraindik zer dago egiteke zure... Bueno, zer dago egiteko dugu, esan bezala, eskabide horiek, nazioarteko eskabide horiek betetzen segitzea, eta orain saiatu behar dugu aldizkaria indexatzen datu base diferentetan, hori importantea da ikertzaileentzako, beraien kurrikulumentzako, eta bera saiatu behar dugu, hor dauden eskabide horiek ahal bezala betetzen, egiteko dugu esate baterako, sari igual internazionalago bat batzorde zientifikoari begira, lana badugu webgunea elikatzea etengabe, hori ere doitzea eskabide estandar horiei, lana badugu. Zer da, zure ustez, erreferentea bihurtu duena? Bueno, ez da bakarra, esan beharra baitugula aldizkari onak ere euskalaritzan, ez da bakarra, erreferente, azkenan adinak ematen dizu pixu bat, ez? Eta gero, etxeko lanak egin izan, esan bezala, garaizateratze hori, Fontesen publikatzen duenak badaki, urteren buruan, urteterdiren buruan, lana argitaratuak ikus dezakeela, errebisio sistema zorrotz betetzen dugula, beraz iruzkinak jasotzen dituzte. Etxeko lan horiek metodikoki eta sistematikoki egitea aldogun neurrian behintzat uste dut horrek eman diola oihartzuna, ez? Eta jakin izana, hori gaur egungo moldetara eta estandar zientifikotara moldatzen, ez? Hori nik uste dute bere bizikoa izan dela. Urte hurren hau ospatzeko ekitaldi gehiago egingo dira? Bai, asmoa dugu gauza divulgatiboren bat gehiago egitea, ez dakit kontzertutxoaren bat, edo hitzalditxoaren bat, oraindik lotzeko dugu hori, emeretzia, handik badugu denbora. Egia da, egin dugula dagoeneko bideoklip bat, hori ez dugu aipatu, hartu dugu bide batez erakusketan ikus daiteken testu zahar bat, Amenduzen Heresia, Amenduz zen Iruñeko familia aberatseko semea, merkadear bat, eta gelditu zen umezurtz. Eta izan zituen arazo asko ekonomikoak, familiarekin epaiketak eta dokumentazio guztia gordetzen da Nafarroako artxiboan. Eta Menduz honek idatzi zuen olako poema moduko bat euskaraz, 16. mendeko euskaran, Iruñeko euskaran edo segurazki, bere pena kontatzen, ez. Eta guk egin duguna da erakutsi hori dela genero literario oso ohikoa berpizkundean, ez direla bertsoak enduzen ere, bezik eta poesia dela, elegia bat dela, eta euskaraz. Orduan egin duguna da, horren proposamen bat, jarri diogu 16. mendean oso ezaguna zen musika bat, Luis de Narvaezena, hor moldaketa bat egin dugu, eta grabatu dugu, eta gainera gero bideo egin, laster jarriko dugu interneten, baina erakusketan ere ikus daiteke bideoa, eta proposamen hori ez, nahiz eta euskaraz izan ez duela ala beharrez herriko izan behar ez, poesia kultua dela, euskaraz egina, eta hori da Menduzen Heresiari buruz egin dugun bideoa ere. Ze polita, Bai, ala uste dut, eta txukun gelditu den, gainera bideoa bera grabatu genuen Iratzeko monasterioan, aurko klaustroa berpizkundekoa da, egia da ez dugu arkitektura gehiegi berpizkundekoa Nafarroan, orduan aukeratzea leku bat garaiarekin bat zetorren atzen erraza izan, eta han aurkitu genuen parajea edarra.
Bai, gainera, bueno, bai. Orduan, hori momentuz bideoklip hori igoko duzue, orain ikusgai dago martxoaren amaiera arte. 31 arte erakusketan. Artxibategi nagusian. Oraindik esan duzu urtea gelditzen dela gauza gehiago egiteko. Eta ikusiko, zer ematen duen urte honek. Bai, eta hemendik gutxira ekainean zenbaki berriak argia ikusiko du. Hori da, horrekin ere ari gara, dagoeneko lanak baditugu, orain orrazten eta maketatzen ari dira, eta ekainean puntual hori izanen da, ale berria eta baita interneten ere esan bezala. Bai, hori esan duzulako, libre dela, ara aldizkaria lortzeko ikusteko. Hori da, edukiak denak libre dira, open access, eta publikatze prozesua ere debaldekoa publikatzailearentzat, aldizkari handi batzuek kobratu egiten diote autoreari, eta gero gainera jendeari konsultatzeagatik hemen prozesu guztia debalde da, zientziak nire ustez behar duen bezala ez. Testu akademikoak eta beste 50 urte lortzeko bidean, ez? Hori da, ez dakit, espero dut nik egon behar izatea beste 50 urte hauetan, erreleboara izatean izbait, baina bai duari gabe beste 50 eta egun baldin bada, hainbat hobe. Mil esker Ekaitz gurekin egon izanagatik eta hurrengora arte. Mil esker zuei. Goazen gaurko erreportaiarekin, Kiriketan atalean, pasaren asteburuan Iruñean Sabika zen jaiotzaren urteurrena ospatzeko, 107 urte bete egin baitira, egindako ekitaldia eskainiko dizuegu.
del tío Sabas, Bruno Jiménez, con 18 años, un virtuoso de la guitarra y además de ser un buen guitarrista, es un pedazo de estudiante. Está estudiando económicas ahora mismo en la universidad. Nosotros os dejamos a Bruno Jiménez. Bueno, pues año, que es la canción a Sabicas, así que voy a pedir que se acerque Bruno padre y Lorena Jiménez, la familia Jiménez, a componer. Un guitarrista navarro que nació en Pamplona, en la calle Mañueta. Flamenco internacional, un buen gitánico de los pies a la cabeza. Y gran fusionador del flamenco, un pilar mundial de la guitarra flamenca.
los arpegios y variantes, trémolos, compás y un ritmo muy propio. Más tarde Manuel de Huelva le mostró la magia de tocar diferente. Con su guitarra partió a enseñar su arte al mundo. Sabicas, ay, Sabicas, genio y figura, Pamplona no te olvida. Un talento inigualable, te queremos recordar. Sabicas, ay, Sabicas, genio y figura, Pamplona no te olvida. Un talento inigualable, te queremos recordar. Muchísimas gracias. Honela bukatuko dugu martxoaren 18ko programa. Bihar ez da saiorik izango, martxoaren 19 dela eta jai eguna hartuko dugulako, eta asteazkenean bai bueltan izango gara, beraz asteazkenera arte.